Kaixo guztioi, batzuk jada jakingo duzuenez, gure esku dago urrengo ekainak 10erako kate erraldoi bat prestatu du. Guzti honetaz hitz egiteko, gaur platoan Jokin de Pedro eta Igone Diego daukagu. Ongitorriak platora. Miesker. Bueno, ez dakit, pizkat igual kontestuan jarri aldu zuen, pizkat nola heldu garen onaino, ez? Hori kate honen aurrekari bezala edo. Bai, bueno, dakizuenez, gure esku dago aski ezaguna da eta bere laugarren urtea da hau, ekintzetan eta lanean dabilena beti esango nuke printzipio eta helburu beraren kontra, ez? Beraren alde parkatu eta gure erabakitze eskubidearen alde. Orduan, aurten holako mobilizazio handi bat antolatu da, giza kate handi bat, orain dela 4 urtekoa baino handiagoa. Eta zergatik, bueno, alde batetik pentsatzen delako 2019 urtea urte erabakigarria izan daitekeela. Guretzat, Kataluniarentzat, agian Eskoziarentzat ere bai, eta gauza asko daude jokoan, eta zer egin, begira egon, ala egin alegin handi bat mobilizazioen bitartez egoera hori aldatu dadin edo gure aldera etor dadin, ezta? Eta hori da pixka bat, Eusko Legebiltzarran ere eztabaidatzen ari da orain estatus berriaren ponentzia, eta oraintxe bertan egunero ikusten dugu prentzan, ez eruan pentsatzen da, orain dela momentu bat alegin hori hori aldarrikatzeko eta exigitzeko. Azken finean, gure eskudagotik deko guzan hiru bildu edo hiru oinarri, badira alde batetik pentsatzen dugula gure herri bat garela, eta horren hildotik aldarrikatu aldugula, herri bat garela, Euskal Herria. Bestetik, pentsatzen dugu, erabakitzeko eskubidea dagokigula, geuri, herritarrok lez. Eta pentsatzen dugu bai, hirugarren nanka, hirugarren oinarria, oraingoa dela herritarron momentua, eta gugeu altzatu behar garela, aldundu egin behar garela, eta bidea jorratu behar dugula. Oin dela laburteko aipatu duzun kate hori, Durango Iruña lotu zituen. Aurten, nola izango da ibilbidea? Oraingoan izango da kate handiago bat, batuko dauena Donosti, Bilbo eta Gasteiz, hiru hiriburuak. Izango dira 201,9 kilometro inguru, jolasten dugu zifrakaz, 2019 urtea pentsatzen dugulako mugarri izango dela. Denboraz edo aldatuko duen garaia, inflexio puntu bat bai, mugarria. Eta orduan izango dira, barkatu, 201,9 kilometro, 1000 pertsona inguru, lagun inguru, gizakatea osatzen, 3000 voluntario edo, gutxi gora bera, eta 1000 autobus be bai, eta bueno, mobilizatuko dituen gizakaterik handiena, Euskal Herrian egin den mobilizaziorik handiena. Erronka handia da, bai. Erronka handia da, beraz. Erronka gai. Nola izango da egunaren antolaketa? Hemen plentzian, esan nahi duzu, ezta? Adibidez. Bai, bueno, hemen plentzian eta gorleiz, badakizu, karrekin ari gara lanean, ezta? Naiz eta autobus batzuk plentziatik irten, beste batzuk gorleizetik, beste batzuk plentziatik. Egunaren antolamentu izango da, autobusak fletatuko dira, mendik, herri biletatik, jendea izen ematen ari da, bai parte hartzeko eta bai autobus txartela erosteko, zerrenda bat ditugu eta horren arabera eskatuko dira, lau, bost, autobus, berdirenak. Orduan jendeari itzordu emango zaio, hain dik ez dakigu behatzi terdi, bederatzi, baina, bueno, zango zaio, behatzi kaldean. Goizan autobus hartu eta... Hartu autobusa, autobusak eramango gaitu gure kilometrora, gure kilometrora egun da 48 garrena, Amurrio inguruan dago, mantxe altuen, mendi-mendian, eta orduan, importantea da, oso polita bai. Oso polita bai, gau, autobusez joatea gomendatzen zaio jendeari, zeren autobusak utzi behar gaitu gure kilometroan, joan, nonora aparkatzera, eta gero, gizakatea eratu eta filmatu eta gero, jasoko gaitu han bertan. Kotxe zuen ezkero, inok ez dakit duen aparkatu alizango duen. Ez zaitu uste bermatzen, tokira nioa duko zarenik, ez da aparkatzeko togrik esan duzunik, horregitik nahiago dabe autobusez joatea. Eta gero bueltan, gizakatea desegiten denean, zan daigu, mabiterdiak aldean, orduan autobusa berriro pasatuko da, jasoko gaitu, eta aukera bi izango ditugu. Edo Bilbon egingo duen paradan gelditu, eta izango den jaian parte hartu, edo zuzenean, plentziara buelta, eta
Prinzipioz, hiriburutan antolatuko dira jai erraldoiak, eta orduan bizkaitarroi, bueno, pues eramango gaituzte, esan digute, eramango gaituztela ba, Bilbora bertan, eta hor nahi dagoena jarraitzeko jaia baz, edo geure kasuan, geure kilometrora datozenak, ba, gure badabe etzeraino etorri, beste, kontu batzuk egiten. Bakarrik katean parte hartu eta gero bultatzen, ba, aukera, bi aukerak egongo direla. Vale, parte hartu duen, nahi duen norbanako, zegin behar dute ba, autobus horietan apuntatzeko, zein bueno, da... Ba, printzipioz daude bi aukera, bata da saretzearena ba, interneten bidez, gure eskudago.eus orrialdean sartun da, baina gero, batez be, interesgarriena behintzat gure aldetik da, bagu jartzen ari garen mailetan apuntatzea, ze horrela, bueno, pues, jarraian eraman dezakegu eskaratu horrenkora, eta autobus txartela eta guzti ateratzeko bai. Bueno, jartzen ari garaia herritik kartelak eta jarriko doguz gehiago, zeu bebai eman dizkizu egu kartel batzuk, non agertzen da bezka bat azken aste hauetako plan gintza eta maiak non jarriko ditugu. Daukagu bai Gorlizen eta bai Plentzian, Gorlizen bineko dugu batez be Iberre plazan eta Plentzian Astilleroko plazan. Eta bueno, pues ordutegi eta egunak, bueno, pues hor agertuko dira eta jarriko dugu eta joango gara eguneratzen. Aprobetzatuko dugu bai, ba esate batera gomen Plentzin egingo dela kotxe klasikoen erakusketa edo txakin hartuko azoka eta horretik ekimen batzu plantsala Euskara Solgetan egunetan be bai Plentzin eta bai Gorlizen jarriko dugu mailak eta bueno. Eta jendeak zerbait eraman behar du, zakete kamiseta... Bueno, kamiseta hori norberaren esku, ez da? Bai, bueno, bai, horrendik ez dugu banat, zehaz zuen, zehaz mehaz zer, baina pentsatu behar dugu, kilometro hori mendi-mendian dagoela, han inguren ez dagoela tabernarik, ez ezer, orduan jendeak babestuta joan behar du, zerbait burua estaltzeko, burua babesteko, ura, ura, ere bai, eta, bueno, zerbait jateko, ez dira ordu asko izango, baina gutxienez ura bai eta zerbait pixka babesteko. Printzipioz aurre ikusita dago, hamarretan egon behar garela ja geure kilometroan, oza, autobusetik bakoitzak ikusiko dugu zein orduetan atera behar den bere herritik, hamarreterako kilometroan egor, eta hamarretatik hamaikar aldera uste dut, pixka, gutxi gora bera, joango garela antolatzen, edo gaituztela antolatzen, kokatzen, kilometroan, eta gizakatea berez da, amabietatik, amabietan izango da, hiriburuak biltzen dituen puntua. Egingo da soinuzko seinale bat, bolandera bat, oso zer, edo adar jotze bat, eta hor pasatuko dira helikopteroak, motorrak, kotxeak, dronak dela delakoak, grabatzeko. Bi helikopterok filmatuko mendute, eta amabieterdiak aldean ja desegin, eta... Zenbat autobus espero dugu, Plentzia Gorliz Lemoiz? Zenbat autobus? Espero dugu. Aproximazio bat, Bai, ez dakit, zaila desatea, baina aurrekoan izan baziren, aurreko gizakaten izan baziren, lau bost autobus, baina gutxienez hori segin nahi denuke. Sí, ez dut izan ziren. Lau edo bost autobus, bai... Ea, jatzen garen. Gure erronka da bosteun, baina bosteun erronka ondia da, baina beti jo behar da... Gehienera, ez? Bai, noski. Eta horregatik animatzen dugu jende guztia, berak ezin badu, ingurukoak, edo ze garrantzi daukan guretzat, jende asko egoteak, ez? Ez bakarrik egitea, osatzea... Hombre, eta gugego errilez, Plentzia eta Gorliz bebai, mapan kokatzeko bebai, onelako aukera baten, mugarri izango den aukera baten, hor parte hartzea eta hor kapaz izan garela gurea betetzeko eta... Zergaitik uste duzu jendeak parte hartu behar duela, ze onurak ekarriko dizkio, nola saldu zalantzan dagoen horri? Bueno, onurak nik uste dut norberarenak badirela, hau da, zu joaten zeren olako ekintza batera, zure eskubideak, zure ikuspuntu hori azaltzera, eta herritar askorekin konpartitzen duzunen hori, indar hori sentitu egiten duzu, sentitzen duzu eskutik oratuta intzuzen ere, 1000 persona egoteak, ematen duen elektrizitate hori ezin da ordaindu. Hori bakarrik, horregatik bakarrik bada, eta ez gaude jai giroa dago, baina ez da jai bat. Azken baten da, erreibindikazio bat, eta hori sentitzea, nik uste dut erritmo duan oso gauza ederra dela, eta indargarria esango nuke, hori bat. Eta gero, horrek eukileken efektua,
hori batek daki, nuk daki zer gertatuko dan 2019an hemen, Katalunian, Eskozian, hori ezin dugu jakin. Politikoak eurera bere batutan ez dute izaten almenik gauzak nahi bezala aldatzeko. Guk zer egingo dugu, bastaki. Gutxienez, besoa gurutzatu ez gelditu, ez? Azken finean, aldarrekatzen ari garrina edo borrokatzen ari garrina da, ba, pixkat, etorkizun hobeago bat, ez? Demokrazia aldetik, askatasun aldetik, beste maila batetako herri bat izatea. Eta bai geuretzat eta bai guriatzetik datozenentzako etorkizun hobeago bat, ez? Denok elkartuko garen, hitz egiteko prest egongo garela, adosteko eta burujabe izateko geure aukerak jorratzeko. Eta hor sartzen da erabakitzeko eskubidea. Eta, bueno, lehen komentatu aipatu duguna be bai, eta oin arte nik uste dut igual egon garela sarritan edo askotan edo gehiegitan nahiko isilik herritarrok, ez da? Utsi dugu, ez dakit, goitik deko usan hoien esku geure erabakia, geure, ez? Eta uste dugu gau ja badela momentua geu altzatzeko, piztuteko, aldarrikatzeko, parte hartzera... bai, eta parte hartzeko etorkizun horretan jakin daitezen desaten zer gure dugun. Gure etorkizunerako. Ondo da. Ekainak hamar, izango da katea. Ze gertatuko da ekainak hamaika? Zein dira eman beharreko hurrengo urratsak? Ba, bueno, erabakitzeko eskubidea. Bueno, lehenengo karte guztiak kendu. Eta lan makala izango. Eta herria garbituta gero, eta dena txukun utzi eta bar, ba, bueno, betiko balantze bat egiten da, bilera batzuk esaten dira, eta... Bueno, prentsa, reportajeak eta olakoak ez da. Bai, bideoa, kaso? Bideoa, ez da. Ez baina... ETV-ko bideoak eta bar. Baina hori, egun horretako ajeaz aparte, zein txuk dira eman barreko urrengu burratxak, ez? Ez dakite... Esan nahi duzu... 2019 inflexio puntu horretara eltzeko. Bueno, ba, nena, ipatu dugu, ez pixka bat inkognita da, ez? Pentsatzen dugu gure alegin nahi egin behar dugula, hori pixka bat gure alde, etor dadin, ez da? Guk nahi dugun etorkizun demokratikoa areagotzeko edo gauzatzeko, guk geure alegin egin da. Eta entanok egiten badugu sakrifizio txiki bat edo alegin txiki bat, eta heltzen bagara, 1.000.000-en artean hori konpartitzera eta zertzera, bazkenean geure egin dugu, gero-gerokoak, ez? Zer da? Arrein dagoen ikustut, ezin dela geratu bertan bera, kontua da, sortzen den olatu hori indar hori aprobetsatu beharko dugula, eta beste motatako dinamika batzuk sortu, eta jarraitu lanean, ez? Etorkizun horren atzetik edo bilatzeko, ez? Osa, suposatzen da, beste dinamika bat, beste motatako herritarrak lortu behar ditugula, lanean jarraitzeko. Bueno, hor dago, ez dugu aipatu, baina herri ituna izeneko prozesu bat dago, azpian, azpitik ez da, eta gure esku dagoen zuzendaritza, zuzendaritza zabal bat dago, eta hor harremanetan ari dira, erakunde guztiekin, ez? Alderdi politikoekin, sindikatu, erakunde sozial askorekin, herri itun bat egiteko asmoarekin, ez da? Eta herri itun hori izango litzateke plataforma bat oso sendoa, oso zabala, ez? Bultzatuko lukena eta eragingo lukena, hain zuzen ere gure autodeterminazio eskubidea, gure erabakitzeko eskubidea gauzatzeko, ez? Orduan, guk egingo dugu kale zera ez, oinezkoen zera, agertu, baina beste bideo hori ere lantzen ari da eta aurre pausoak ematen ari dira. Horren berri ere jakingo dugu, 2018, 2019 eta... Eta aurrera. Oso ondo, denbora gortzear dago, guztia esan da dago, ni hemendik sorte hon bat, opa dizuet, ia bertan ikuste elkarri ikusten dugun. Eta zei autobus izan beharrean, bai, ama bidiren. Eta mi asker retortzen gaitik. Mi asker zuei. Eta zuei, urrengo plentsa zuzenean ikusiko dugu elkar. Mi asker horregoetan gaitik.